Hondatuta dagoena konpondu. Debekatu beharra dago kanpatu eta sua piztea adierazitako lekuetatik kanpo. Ez bota zaborrik edota zaborrontzietan utzi. Mendiko bidegintzari mugak jarri behar zaizkio, eta aparkaleku egokiak prestatu. Jendea oinez gehiago ibiltzera animatu behar dugu. Hobeto planifikatu behar da zenbat eta non eraiki. Zaborrak zaborrontzietara. Araztegiak eraiki behar ditugu ur zikinak tratatzeko. Naturguneak babestu behar ditugu, hezeguneak, dunak edota basoak. Nabarmen ari da gelditzen beste turismo mota baten aldeko apustua.